Gure datuen arabera, urtero Bilbora hurbiltzen diren autobusak gero eta gehiago dira. Bai Euskal Herri osotik eta bai estatuko beste hainbeste tokitatik hurbiltzen ari dira. Madriletik, Bartzelonatik, batzuk iritsi dira, badakigu iritsi direla eta beste batzuk iristear daude. Antolakuntzan 600 inguru bolondresek parte hartu dute eta parte hartzen ari dira eta gure eskerrik onenak berauentzat. Aldarrikapena serioa da. Preso eta hauen zeniden eskubideen betetzea galdaestuko dugu Bilboko kaleetan gaur. Baina, serioa baldin bada ere, modu alaitzuan eta jai giroan egingo dugu. Preso eta zenidei gaur bakarrik ez daudela erakutsiko diegu. Ideologiaren gainetik giza eskubideen defentzaren alde egingo dugula. Eta aski dela esango diegu, hauek urratzen dituztenei. Eta bihar ere, hau da gaurtik aurrera, bihar eta ondorengo egunetan, beraiekin gaudela adiraziko diegu, biktima guztiekin alegia. Ez daitela astu hauek ere biktimak badirelako. Elkarrekin aurrera egiteko prest gaude, lortuko dugu. Hombre, balorazio positiboa. Eta eskat, ia Espainiako gobernuak horren eredu hartzen duen eta bide berdinetik segitzen duen, ez? Balorazio horiek beti dira positiboak. Ematen diren urratsik txikienak ere beti positiboak izaten dira, beraz, zentzu horretan. Beso zabalik hartzen ditugu.